Bildu tiene la palabra el señor Otero Gabirondo. Eskerrik asko, mahaiburu jauna, eguerdion guztioi. Euskal Herria Bilduren partez ere, Venezuelako herriari elkartasuna adieraziz eta besarkada goxo bat bidaliz hasi nahi dugu interbentzio hau. Dirudienez lurrikarrak triskantza handia eragin du, izan dadila erantzuna tamainekoa, izan dadila erantzuna azkarra, eta baita nazioarteko laguntza izan dadila azkarra ere hala eskatzen badute. Dekretuari begira labur egingo dut, aurreko urtean horrela hasi nuen nire hitzartzea. Esanez, harritzen du, gaurko neurriak errege dekretua formularen bitartez onartzea, errege dekretua urgentziazko mekanismo bat izan da, dagoeneko 3. urtea jarraia izan da. Ez ote zegoen aurre ikusterik, gaur ministroak esan duenaren arabera, hau politika kontsolidatua da, baldin bada, urgentziazko errege dekretu legeen bitartez egitea, arraroa da. Baina, aurtengoa, 4. edizioa da, eta uste dut iritsi dela unea esateko gazteen garraio deskontuen auzia egiturazkoa dela. Edukia berriro sinplea da, azaldu da, garraio deskontua gazteentzat, udan, trenak eta autobusak, ez ala bai esan beharrekoa, bai esango diegu, aurreko alditan bai esan genuen arrazoi berdinengatik. Gazteen aisialdian lagungarri izango da, batez ere errenta txikientzako gazteentzako, 180ko deskontuek aisialdia ia guztientzat eskuragarri jartzen duelako. Aurreko urteetan bezala garraio publikoaren erabilera gora egingo du, kotxez egiten diren bidaiak murriztuko ditu, eta gutxi balitz, kontutan izan da, 2 garraio modu seguruenak laguntzen direla, autobusak eta trenak, mugikortasunean segurtasuna hobetzeko modua ere bada, gazteak aisialdia autopribatua triada arriskutsu hori murrizten den neurrian. Arrazoi nahikoak iruditzen zaizkigu onartzeko, hori bai, berriro, ohar pare batekin, lehena, dekretua idatzita dagoen moduan, gerta daiteke, zerbitzu batzuk transferituta dauden erkidegoetan, gureetan kasu, bertako gobernuek eskatzen ez badute, deskontu batzuk martxan ez jartzea, espero dezagun ez gertatzea, dagokion lekuan hau gain begiratuko dugu. Eta, gure ustez, garrantzitsuagoa den kontua, errege dekretua den neurrian, ezin da ezer aldatu, eta badirudi, onartzerakoan hemen egiten ditugun ekarpenak, urtez urte egiten ditugunak, eta egiten ditugun hobekuntza proposamenak ez dutela ezertarako balio. Gobernuak entzungor egiten du, eta urtero berdina onartzen du, beste honitzak kontutan hartu gabe. Adibidez, aurreko urtean ere esan genuen, ez dugula uste gazteentzako laguntza hauek urtaro zehatz bati lotuta egon behar dutenik, gazte asko lanean daude udako saioan, asko ostalaritzan, guztiok atenditzen, agien oporrak udazkenean dituzte, ez ote da hobe gazte bakoitzari deskontu bidezko bidaiko puru jakin bat eskaintzea urtaroa kontutan izan gabe, adibidez. Edo, ez dugu uste ere, justua denik, inolako errenta irizpiderik gabeko laguntzak jartzea eskuragarri, urtea joan eta urtea etorri. Berdin du, langabezian egotea edo soldata duin bat izatea, berdin du deskontua izango duen gaztearen errenta pertsonal edo familiarrak, dekretuaren arabera ez du inporta, eta aurreko urtean esandakoak, ez dira jaso, aurtengoan ere. Eta azkenik, beste ohar bat jarri nahiko genuke, ze gertatzen da, jubilatuak edo gazteak ez diren kategoriatan dauden errenta bajuko pertsonekin. Hauk ez dute horrelako laguntzarik merezi. Justizia sozialaren ikuspuntutik erren xamar gelditzen da laguntza multzo hau. Eta okerrena, guzti hau ezin dugu eztabaidatu errege dekretuan. Eta zer gertatuko da, datorren urtean berriro ere kantu berdinarekin egongo gara, ez luke horrera izan behar, ezta? Amaitzen dut, zera esanez, gure lehentasuna noski, udako aisialdian gazteentzako garraio publikoa bultzatzea baino, urte osoan egunero ikasteko edo lanerako behar dutenen garraio baldintzako betzea dela. Garraio publikoaren irisgarritasuna, frekuentziak, sarea, eta deskontu horiek bermatzea. Hor jartzen dugu guk azpimarra, eta hortik jarraitu behar dugula uste dugu. Bitartean, gazteek, aprobetxatu dezatela, ahalbeste, garraio publikoa eta uda. Eta gu guztiok ere aprobetxatu dezagun. Besterik ez, eskerrik asko. Muchas gracias. Por el Grupo Parlamentario Junts per Catalunya tiene la palabra el señor Gavín Ibáñez.